Arratsaldean denari, bo, hemen gira berriz, beste yoga saio bat entzat. Bat, bi eta irugarren urteko entzat, beraz, sei urtetik, zakit, bederatzira, zakit zemai dituzuen, azken finean. Bo, lehen mailatik, zepetik, irugarren urtera arte. Irugarren mailar arte. Ados? Bo, ebe denaren gaur deskubrituko ditugu, itsasoko animaliak, bai? Gaurretarako, gure tapisa izanen da gure itsasuntzia, bai? Eta horretarako, jarriko gira gure itsasuntzian, eta lehenik, zangoak mugituko ditugu pixka bat, besoak ere, eskuak, gero, arraun egin behar dugu. Horretarako gorputza ongi esnatu behar dugu. Ja, borobildu pixka bat, sorbaldak ibelera, ointzinera. Ointzina eta gibelka, arezuek handiagoak zaizte beraz. Ja, txatu, bat gibelka bat aintzina. Hutsa, igerian bezala, ja. Ja, jarririk eginen dugu igerian. Are! Untxa! Bikain! Bo, orain orduan, zeginen dugu arraun, bai? Ja. Arraun! Arraun! Arraun aintzina! Arraun! Eta orain alderantziz beraz. Ez, lehen gibelka egin dut, bo berdin da. Aderantziz. Ia, a, eta, eta, pi, ken. Bo, orduan pixka bat berotu gira. Eta, hasteko, zer egin nahi nuen, bai, olagarroa. Zer da, olagarroak ere. Pixka bat gorputza esnatzen du, eh? Ieraz, mugitzen ditugu zangoak, eta besoak, eskuak, eta zangoak eta besoak alboetara irekitzen ditugu, eta erdirat ekartzen ditugu. Azkeneko bat. Bikain. Belaunak bularrera eta kulukatu pixka bat zuen itxasuntzian. Hortatu, badira huainak. Eta kulukatzen gira ezker eta eskuin. Biziki untxa. Eta kulunkatzen gira albo batetara, eta etoriko gira beste, bai, guantzidut, beste bat egitera, lehenik, ja. Ezagutzen duzuen, ipurdi atxatu, okotza sartu, eta nori biltzen da, albozka, ezker. Eta eskuin. Bai, karamarroa. Ja, ja, fite. Eta fite, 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 fite. Eta emeki. Altxai burdea, togeldio goiten da. Eta dakizu ezer. Gure karamarroak. Hainitz maite du. Dantza egitea. Horretarako, zango bat altxatzen du. Eta gero bestea. Taia lortzen duzuen. Ezker zangoa eta eskuin besu altxatza. Kasu, kasu, zaila da. Behar da kontzentratu. Eskuin zangoa, eroliko naiz nahi. Eskuin zangoa eta ezker besua. Eta... Eskuin besu bat ezker zangoa. Ia, kasu.
Horrengoan, itxasontzia. Nola da itxasontzia? Ekin nola erakutsi ikusteza zuen. Ia nire ipurdiaren gainean horrekan ezartzen naiz. Zangoak deskolatzen ditut. Eta zangoak luzatzen ditut eta zangoak plegatu. Ia, erori gabe. Ia. Bai, min emaiten dut tripan pixkat. Hori da lanean hasi direlako. Abdominalak. Pikan. Bokainera etzen luzea. Eta, bai, lehen egin nahi nuena. Antxeta edo kaioa. Na, oiek ere ikusten ditugu itxasuan. Horre lehen dut. Beraz, oinak, ez dira kolatuak, pixka bat urrunduak dira. Eso bera, ez hola, ez gira sumoan. Hala, orduan, hemendik. Atxartzen dugu, besoak idekitzen ditugu, zer lurrera begiratzen dugu. Eta atxabotatzean, besoak ekartzen ditut eta zuzentzen ez, bai? Belaunak plegatu behar baduzue. Batez ere, aita edo amak egiten baduzue, abdominala tinkatu eta belaunak pixka bat plegatu, bai? Eta, ia nola nahiten duen, albo. Na. Eta beste bat. Eta, bikain. Eta horrein. Beste itxasontzi bat, belauntzia. Bai? Belauntziak. Nola irudikatzen ditugu jogan, bai? Ja, zuek hau zeu, ni baina errexago eginen duzuela. Begira, atxatzen ditut bi besoak, eskuin besoarekin ezkerroina onkitzen dut. Eta ezkerroina, o ezker besoa, gibelera luzatzen dut, bai? Hemendik, gauza bera, beste aldera. Beste azken bat, alde batetara, eta bestera, eta biziki ongi. Eta badakizu ezer eginen dugun horren, itxasuan bizi baita ere, dordoka. Beraz, horretarako begira, nire oinak, elkarrekin dira, kolatuak dira, eta pixka bat urruntzen ditut nire gorputzetik. Besoak izterren barnetik lerratzen ditut. Eta bi eskuekin oinak antxikiko ditut. Eta hemen dikzuek erreski eginen duzue. Are zuen kopetarekin oinak unkitu. Eta lerratzen naiz. Pieskoak belaunetan eta ostra bat bezala edo txirla bat bezala itxiko naiz. Edo muskuio bat bezala. Frantxese zumul,
españolez mejilloia. Hala. Bere, bere etxean sartzen den muskuilu bat bezala. Eskuak lurrean ezarri eta zuzenduko naiz. Pausa txiki bat hartuko dut. Azkeneko animalia deskubritu aintzin. Eraskopeta lurrean pausatzen dut. Eta goxo, goxo. Pausatzen da. Zenitu zuen barnean nola zaizten goxo goxo lasai. Iaia oean lokartu aintzin bezala. Atxa suduretik hartu eta suduretik botatzen dut. Eta itxas izarrak bezala esuak albuetara idekitzen ditut. Ja berriz eta azkeneko bat. Eta azkeneko animalia bat, lasaiketa aintzin. Ia. Beraz, nire besoak, nire eskuak, nire gorputzaren parean gurutzatuko ditut, bai? Besoak. Eta ukondoak lurrean. Eta hemendik nire zangoak luzatuko ditut, bai? Ipurdia, zerura pusatuko dut, bai? Eta hemendik, aintzina eta gibelka mugituko naiz. Eta badakizue nork igeri egiten duen nola, izurdeak. Izurdia, izurdea edo delfina edo dofa. Izurdea. Eta gintzeko itzen naiz, pixka, pixka bat. Gibelanak lurrean pausatzen ditu, eta berriz ere pausatzen naiz. Aurraren jarduera edo lapina lo. Hemendik, pausatuko naiz, etzanen naiz lasaiketaren zat.
itxas izarra bezala. Zanguak ideki, besoak ideki. Eskuak zerura begira, eskuen barne kaldea, tetxura edo zerura begira. Eta pausatzen naiz itxas izar bat bezala, edo albo batetara etzanik, edo triparen gainean. Zuek hautatu, ados, goxoen zaizten bezala. Eta hemendik, edo musika ezartzen dut, edo begiak isten ditut, nahi izan ez gero. Eta belarriak irekitzen ditut. Thank you.
Osoki hasiko ziste zuen behatzak, eriak, atzak mugitzen. Arraun egiten, oinak mugitzen, eta gosoki, gosoki, hasiko zaizte, atxatzen. Eta, beha, urrengo bat arte, ebe musu bero beba, musu goxo goxo bat, besarka da, bero bero bat, hori agarren nuen. Ebe eta laizte arte, ale, izan utxa, adio!